Kaixo, venga, beste 3 ariketa gehiago egingo ditugu bideo honetan. Zuek saiatu egiten, gelditu bideoa eta gero ikusi ia ondo egin duzuen, bale? Venga, lehenengo ariketa da kalkulatu hurrengo zuzen bakoitzetik vektore zuzentzaile bat eta malda. Zuzen bakoitzetik, bale? Bigarren ariketan, erabili biderketa eskalarra hurrengo vektoreak osatzen duten angelua kalkulatzeko. Eta badaukat U eta V vektorea. Eta hirugarrena, P puntua da AB zuzenkiaren puntu erdia eta A puntua da B bat puntua. Eta orduan eskatzen didate kalkulatzeko B puntuaren koordenatuak. Vale? Venga, saiatu egiten. Ni hasiko naiz lehenengo ariketatik. Bale, kalkulatu hurrengo zuzen bakoitzetik vektore zuzentzaile bat eta malda. Bale, bueno, lehenengo ekuazioa, R zuzenaren ekuazioa, ekuazio jarraia da. Eta zuek jakin behar duzue, ekuazio jarraian, behean dauden zenbakiak vektorea direla, bale? Orduan, R zuzenaren vektorea izango da bi 3 vektorea, bale? Oso importantea da jakitea zeintzuk diren datuak ekuazio ikusita, bale? Eta ekuazioaren izena, noski. Bale, orduan, vektorea izan da, kalkulatu aldut zuzenaren malda. Nola egiten dugu? Pues egiten dugu zatitzen vektorearen bigarren koordenatua zati lehenengoa. Orduan, R zuzenaren malda izango da 3 zati 2, bale? Venga, bigarren ariketan. Bigarren ariketan ekuazioa badago idatzita orokorrean, bale? Orduan, igual kasu honetan, honena izango da kalkulatzea ekuazio esplizitura pasatu eta gero malda kalkulatu. Bale, ekuazio orokorra esplizitura pasatzen banaiz, I izango da 2x plus bat. Eta orduan badakizue esplizituan idatzita izaren ondoan dagoen zenbakia malda dela. Orduan hemendik ateratzen dut S zuzenaren malda. Eta S zuzenaren malda izango da 2. Bale? Orduan zer egin dugu? Orokorretik pasatu egin dugu esplizitura. Eta esplizituan izaren ondoan dagoen zenbakia malda da. Bale? Orduan, malda badaukagu. Orain, vektore bat ateratzeko, badakigu vektorearen koordenatuak zatituta malda ematen didatela. Orduan, kalkulatu behar dut vektore bat, koordenatuak zatituta malda daukadala. Bale? Orduan, 2 bat vektorea adibidez izan daiteke vektore bat. Ze zatitzen badut bigarren koordenatua zati lehenengoa malda daukat. Beste vektore bat izan daiteke adibidez -2, -4. Zatitzen baditut bigarren koordenatua zati lehenengoa malda daukat. Bale? Orduan, infinito vektore daude. Zuek jarri bat eta listo. Bale? Besteak paraleloak dira. Bale, 3. Ekuazioan, parametrikoan dago ekuazioa, eta zuek jakin behar duzue parametrikoan T ondoan dauden zenbakiak vektorea osatzen dutela. Bale? Orduan, vektore zuzentzailea izango da kasu honetan 2 lau vektorea. Bale? Eta orduan, hemendik atera aldut K zuzenaren malda. Bigarren koordenatua zati lehenengoa. Orduan, K zuzenaren malda izango da 2 kasu honetan. Vale? Orduan, depende zein modutan idatzita dagoen zuzena, egin behar duzue lehenengoz vektorea eta gero malda edo aldrebes. Vale? Orokorrean idatzita badago, hobe da kalkulatzea esplizitua malda eta gero vektorea. Vale? Venga, bigarren ariketa. Erabili biderketa eskalarra kalkulatzeko hurrengo vektoreek osatzen duten angelua. Bale, nik egingo dut biderketa eskalarra. Bale? Haien arteko biderketa eskalarra. Bale. U vektorea da 6b eta V vektorea da -1, 3.
Orduan, biderketa eskalarra badakizue, lehenengoa, bider lehenengoa, plus bigarrena, bider bigarrena. Izango da 6 bider minus bat, plus 2 bider iru. Hau da, minus 6 plus 6, hau da 0. Orduan, biderketa eskalarra da 0. Horrek esan nahi du, U eta V vektoreak ortogonalak direla. Ortogonalak badira, ortogonalak badira, haiek osatzen duten angelua 80 gradutakoa da. Vale? Orduan, biderketa eskalarra erabiliz, kalkulatu egin dut haiek osatzen duten angelua. Vale, kosenoaren formula erabiltzen badut, goian jartzen dut haien arteko biderketa eskalarra, eta behean moduloak. Orduan, gauza bera izango litzateke. Badaukat 0 zati moduloak. Orduan, biderketa eskalarra da 0, angeloaren kosenoa da 0, eta orduan angelua 80 gradutakoa da. Vale? Bi modu hauetan egin alduzue. Vale. Eta bukatzeko, 3. ariketa. P puntua AB zuzenkiaren puntu erdia da. Eta A puntua B bat puntua da. Eta orduan eskatzen didate kalkulatzeko B puntuaren koordenatuak. Vale, marrazkia egin dizuet. P puntua da AB zuzenkiaren puntu erdia. Vale? Eta A puntua da B bat puntua. Orduan, eskatzen badidate kalkulatzeko B puntuaren koordenatuak, B izango da A puntuaren simetrikoa. Vale? Baina, badakizue, simetrikoa kalkulatzeko puntu erdiaren formula erabiltzen dugula. Puntu erdiaren formula erabiltzen dugu. Orduan, P puntuaren lehenengo koordenatua, puntu erdia denez, izango da A puntuaren koordenatua plus B puntuaren koordenatua zati bi. Orduan, hemen daukat 10, B plus X', orduan X' da 8. Vale? P puntuaren bigarren koordenatua izango da A puntuaren bigarren koordenatua plus B puntuaren bigarren koordenatua zati bi. Orduan, minus lau da bat plus I', orduan I' da minus bost. Orduan, B puntua izango da 8 minus bost. Simetrikoaren koordenatuak. Bale? Bale, zuek orain konprobatu ia ondo daukazuen, konparatuz egin duzuenarekin, eta listo, oso lan ona egin duzue, eta ikasi duzue pilo bat. Venga, eskerrik asko entzuteagatik, eta hurrengora arte.